ikusi dugu nagusitasun eremuen gaiaren garrantzia. Batetik ikusi dugu nola erabileren arabera sortu ditugun multzo horiek, nagusitasun eremu ditugun horiek, nola ekosistema ezberdinak diren, nola ingurune batzuetan eta besteetan errealitate oso ezberdina dugun, eta nola oso labur esan da ingurune batzuk euskalduntzea indartzera laguntzen duten, bertako dinamikek, bertako herritarren euskalduntzea bultzatzen duten, eta ondoengoetara euskera errez transmititzea, eta nola besteek gehiago eragiten duten erdalduntzearen alde. Ikusi dugu baita ere banaketa zein den, eta nola gaur egun gutxi diren arnasguneetan euskera indartsu den eremuetan bizi diren herritarrak, eta ikusi dugu baita ere azkenik, grafikontan hori ikusten da, nola hori izan da ere, berez ekoizten den euskera, egiten den euskera errealaren parte handi bat, erdia, arnasgune eta nagusitasun argirik gabeko udalerrietan ekoizten den, eta orduan gaiaren garrantzia. Bueno, hori horrela izanik hurrengo galdera, eta nola doaz gauzak, zein da bilakaera, ze bilakaera gertatzen ari da gai honi dagokionez. Oso labur esan da, eremu geografiko hauek agortzen ari dira. Lurralde hauen pisua galtzen ari da. Lehenengo konparazioa lurralde ikuspegi luzez egingo dugu. Gaur egun arnasguneak hartuko bagenitu, ikusiko genuke arnasguneak direla, udalerri jakin batzuk, batzutan elkarren ondoak daudenak, baina normalean emango luke ugarte ezberdinek osatutako artxipielago bat, ezta? Hemen Urola kostan arnasgune izaera duten udalerri dezente daude, Lea Artibaien ebai, Goierrin badaude ezaugarri hori duten udalerri txiki batzuk, Tolosaldearen ere bai, Durangaldean, baina gehien badira puntu isolatu batzuk, ezta? Nafarroko iparraldean ere bai, iparraldean gu dakigula ez da gelditzen, horrelako tankera hontako argazki bat edukiko genuke gaur egungo errealitatearekin. Nondik gatoz? Joko bagenu mende bat atzera, mende eta zeozer gehiago, 1906ko urteko datuekin, errealitate hau bera mapan jarri nahiko bagenuke, edukiko genuke, arnasgune izaera izango lukela, horrelako lurralde eremu jarraitu batek. Bere barruan salbuespen gutxi batzuk izango zituena, baina gainontzekoan eremu guzti hau, honi, erabili ditugun irizpideak erabilita, eremu oso horri deitu ahalko genioke arnasgune. Gai honen inguruko gogoetak, gurean Mikel Zalbidek landu ditu gai hauek, berak ekarri ditu gai hauek, berak lanketa egin duen garaian arnasguneak aipatzen ditugu, segurazki gai hau garai honetan hasi baliz lan zen, arnasgunea deituko geniola eremu guztiari, eremu bat zelako. Zeintzen, guk dakigunaren arabera, zeintzen garai hortan eremu hontako errealitatea, eremu hortan guztian, euskera zen hizkuntza nagusia hurbileko harremanetan. Bai etxean, bai kalean, bai lagun arteko harremanetan, bai inguru hurbileko harreman arruntetan. Horrek ez du esan nahi, euskeraren egoera ideala zenik. Garai hortan, adibidez, erderaz ziren administrazioa, udaletxea, erderaz zen eskola mundua, erderaz ziren alor ekonomikoko goi mailako jarduerak, erderaz ziren komunikabideak, erderaz zen goi mailako kultura. Asko laburtuta, diglosia egoera bat litzake, Fishmanek definitutako diglosiaren ereduaren barruan, nun jerarkia argi badagoen, goi mailako funtzioak gaztelaniak betetzen ditu, eta B mailako funtzioak euskerak. Baina B mailako funtzio horiek euskeraz betetzeak ziurtatzen zion behintzat euskerari hurrengo belaunaldietara errex eta indartsu transmititzea hizkuntza. Eta hori zen egoera gutxi goraera 1906 urtean. Hurrengo hamarkadetan, 20. mende osoan zehar eta batez ere frankismo garaian,
eremu hauek joaten dira ahultzen. Eta hauetako herrietan batetik herri euskaldun asko hustu egiten dira, gehien bat frankismo garaian industrializazioaren ondorioz jendeak lan bila utzi egiten ditulako herri horiek, eta herri horiek euskaldun izaten jarraitzen dute, baina ja txikiak badira, pixuz. Eta bestetik euskaldunak ziren beste herri asko, gehien bat garapen ekonomikoa eta urbanistikoa eduki izan duten zonaldetako herriak, jendez betetzen dira eta erdaldundu egiten dira. Orduan, horren guztiaren eraginez, gelditzen gera hasieran marraztu dugun puntu ugarte ezberdinez osatutako artxipielago horren mapara. 1906 urtean, gure kalkulun arabera, Herena baino gehiago bizi zen hemen, beraz, Herena pasa bizi zen Arnasgunean, gaur egun 4%, 5% izango litzateke. Orduan, galera prozesu hori esandakoa 20. mende osoan zehar, bereziki frankismoan, bai euskerak bizi izan zuen zapalketa bereziki gogorragatik, eta baita ere garai hortan bizi izan ziren aldaketa prozesu demografiko, sozial, urbanistiko, ekonomikoengatik, industrializatzea eta horrek eragin zituen aldaketa guztiak, ekarri zuen eremu hau asko ahultzea. 1980 urte ingurutik 2000 urte ingurura, ditugun datuen arabera, esan daiteke galera prozesu hori eten egin zela. Hau da, Arnasguneak ari ziren ahultzen, bere pixua txikitzen, eta garai hontan, garai hori da hasieran ikusi dugun bezala indar berritze prozesuaren barruan sartuko genukena, prozesu hori, galera prozesu hori eten egin zen. Beste alor askotan, euskalduntzearen beste alor askotan, urte horiek izan ziren bilakaera positiboen urteak. Gora egin zen gaitasunean, gora egin zen alderdi askotan izan ziren igoera urteak. Gai hontan ez, urte horietan etzen lortu nolabait esateko lurraldean aurrera egitea. Euskerak lurralde nagusi duen lurraldearen eremua handitzea. Baina bai, galera prozesua etetea lortu zen. Eta 2001 urtetik aurrera, ditugun datuen arabera, berriro ere lurralde hauek ari dira ahultzen. Geroz gaur egun Arnasgune gutxiago ditugu 2001 urtean baino. Esan behar da, datuak ez datuzela erabat bi iturri nagusi ditugu, gai hau aztertzeko, etxeko erabilerenak zentzukoak eta kale neurketanak, klusterrak egiten dituen azterketenak, biak bat datoz ahultzea erakusterakoan. Ez datoz bat ahultze horren intensidadea erakusterakoan. Kale neurketako datuen arabera ahultze hori gertatzen ari da gehien bat Arnasgune beteak, nagusitasun argiko eremuak ariko lirateke ahultzen, baina nolabaiteko nagusitasun ahulago batekin, baina nagusitasun izaten jarraitzen duten udalerriek jarraituko lukete, nolabait, kale neurketen datuen arabera, eta etxeko erabileraren datuen arabera, zentzuetan eustaten eta nastaten datuen arabera, ahultze hori indartsuagoa da, eta Arnasgunen multzoa gehiagoa, desente ari da txikitzen. Zentzuko datuek erakusten duten joerek jarraituko balute, 2 edo 3 hamarkadetan geldituko gineke ia Arnasgunerik gabe. Prozesuak bide hortatik jarraituko balu. Datu iturri horiek ematen dutenez, ahultze prozesu hori horrek gehiago eragin die, iparraldean dakigula ja ez da segurazki Arnasgunerik gelditzen, eta azkeneko 20 urteetako galera gehiago eragin die Bizkaiko eta Nafarroko Arnasgunei Gipuzkoakoi baino. Hala ere, joera orokorra dela dirudi. Eta zer ekarriko luke honek? Prozesu horre jarraituko balu, nora joango ginateke? Ez da erreza erantzuten galdera horri. Ne burura etortzen zait, bilakaera aztertzerakoan, askotan azpimarratzen da, ze aldaketa suposatu zuen Euskaldun elebakarren galerak. Multzo
kuantitatibo garrantzitsu bat izatetik, oso multzo txikia ia hutsaren urrena izatera pasazen hortan, horrek eragin zuen aldaketa egoera soziolinguistikoan. Ze aldaketa ekarri zuen, besteak beste, euskararen beharrezkotasuna asko jaitsi zen, ze hortik aurrera ja, herritar guztiekin gaztelaniaz edo frantsesez komunikatzea posible da. Euskara hizkuntza bakar duten hiztunen multzoaren desagertzeak ekarri zuen fase berri batean sartzea, ezta? Gure hizkuntza galera prozesuan, fase berri batean sartzea. Segurazki arnasguneak desagertuko balira, sartuko gineke berriro beste fase berri batean. Galera runtzako beste fase aurreratuago batean. Hontaz aritzeko niri oso argigarria egin zait pixka bat nazioartean konparatzeko eduki alditzakegun eremuei begiratzea. Guretzat oso ezagunak eta oso erabiliak diren bi eremu hartzen baditugu, batetik Irlanda eta bestetik Katalunia, ezta? Irlandarrak badakigu hizkuntza aldetik gu baino asko okerrago daudela, guretzat da segurazki askotan erabiltzen dugun eredua guk izan nahi ez duguna, ezta? Lortu zuten independentzia, baina ez dute lortu bertako hizkuntza indartzerik, ezta? Eta katalanak hizkuntza aldetik gu baino hobeto daude, ezta? Gai honi buruz ari gara, niretzat garrantzitsua da, Irlandari buruzko datuak eta begiratuta, arreta deitu zidan, ez nuen horrelakorik espero, jakitea, bertako datuak begiratuta behintzat, hango eta hemengo herritarren artean hizkuntza ezagutzen duten, bertako hizkuntza, euskera gurean, gaelikoa beraienean, ezagutzen dutenen proportzioak oso antzekoak dira. Egia esan, harritu zidan bertako zensuetako eta inkestetako datuak begiratzeak. Datuak ez dira zuzenean alderagarriak, demolinguistikan toki bakoitzean modu ezberdinan ikertzen da, baina, filtro guztiak pasata, ondorioa da ez direla hain ezberdinak euskeraz nahiko ongi hitz egiteko gai direnen multzoa, eta gaelikoeraz nola edo ala moldatzen direnen multzoa, nahiko kopuru antzekoa direla. Zertan gera ezberdinak Irlandarrak eta gu, zergatik gaude gu hobeto Irlandarrak baino. Badaude azalpenean landutako 3 datu ezberdintzen gaituztenak. Bat, gure artean baditugu oraindik nagusitasunezko euskal hiztunak, euskeraz, erderaz baino errezago egiten dutenak. 8% inguru, 210.000 lagun izango lirateke. Hori bat, bi, gurean baditugu euskeraz nagusiki bizi diren hiztunak, 300.000 lagun inguru gara, euskerari, erderari baina toki handiagoa ematen diogunak gure egunerokotasunean, eta 3, guk oraindik badegu lurralde zati bat, nun euskera nagusi den eta nun bertako dinamikak euskera indartzera daraman. 3 errealitate horietan, Irlandarrak daude gu baino askoz ere okerrago, eta 3 errealitate horiek lotuta daude. Irlandan, ia ez da gelditzen irlanderaz nagusik egiten duenik, eta irlanderaz hobeto egiten duenik oso multzo marginalak dira existitzekotan, eta ez da gelditzen arnasunerik. Ez da gelditzen sozialki gaelikoa nagusi den eskualderik, edo udalerririk. Bai. Orduan, 3 errealitate horiek lotuak daude. Eta pentsatzekoa da, gurean arnasguneak galduko balira, denborarekin horrek atzetik ekarri lezakela, nagusitasunezko hizkuntzen kopuruan ahultze bat, edo nagusiki euskeraz bizi diren multzoaren ahultzea. Aldiz, behiratzen badegu Kataluniara, han ere nahikoa lan, orain Laster argitaratuko dituzte segurazki 2023 urteko datuak, eta ikusiko dugu zer ematen duten, segurazki ez dira, bilakaera joerak ez dira osonak izango, baina orain arte ditugun datuetan, 2018koetan ikusten dugu eskualde gehienetan, Katalunia hartu, ez herrialde katalan osoak, Katalunia hartu, eta bertako eskualde gehienetan, katalanera gehiago erabiltzen dela,
gaztelania baino. Nola bite esateko, beraien mapan alde handiagoa betetzen dute arnasguneek, arnasgune ez direnek baino. Naiz eta biztanleri gehiena, Bartzelona metropolitanoan bildu eta Bartzelona metropolitanoak jakina ez duen arnasgune izaerarik. Baina Kataluniara zoaz eta han aurkitzen duzu oraindik lurralde jarrai bat nun katalanera den nagusi, eta aurkitzen dituzu herri eta hiri asko, neurriz handiak direnak, nun katalanera nagusi den. Girona, o Lleida, edo Manresa, edo Bik, edo hirimordu bat. Gurean, azken datuen arabera, arnasgune izaerari eusten dioten herri handixamarrak, 10.000 gorakoak, edukiko genituzke Azpeiti, zalantzari gabe, eta Azkoiti eta Oñati, hor zalantzan, hortxe, mugan. Arnasgune izan, ez arnasgune ez izan. Eta gero, herri pixka txikiagoak, Ondarru, Lekeitio, eta abar. Guztiak ala ere, beraien datuen arabera arnasgune izatetik urruntzen. Orduan, katalanaren kasuan horrek ere ematen dio sendotasun bat hizkuntzari. Lurralde bate eukitzea nun zure hizkuntza nagusi den horrek ematen dio sendotasun argi bat hizkuntzari eta hizkuntz komunitateari. Neri behintzat zaila egiten zait irudikatzea euskalduntze prozesu bat eman daitekenik, ez baldin bada era berean lurraldean nagusitze prozesu bat ematen. Hau da, ez baldin bada lehenengo ziurtatzen euskera nagusi den dagoen erremuari ustea, eta aldela eremu hori zabaltzen joatea denborarekin. Zaila egiten da pentsatzea arnasguneak suntsitu eta euskalduntze prozesuak aurrera egin ahalko lukenik. Bukaeran arituko gara pixkat berriro gai honi buruz.